Eta garraio publikoari dagokionez, Bildun uste dugu badela garaia jauzi kualitatibo eta kuantitatibo bat emateko bestelako eredu baterantz, eta uste dugu garraio publikoan ere doakotasuneranzko jauzia eman behar da. Herritarren eguneroko bizimodua errazteko eta noski larrialdi klimatikoaren erdian ingurumenari mesede egiteko. Izan ere, kontuan izan behar da, CO2 isurpenen eren bat inguru garraioarekin zerikusia daukala, eta beraz, gako da, ibilgailu pribatuetatik bidaiariak eramatea garraio publikora. Beraz, Bilduk egiten duen proposamena da, batetik, doakotasuna esartzea benetako beharra daukaten lau kolektibotan, eta bestetik, gainerako herritarrentzat beherapen handi bat esartzea sistema tarifarioan. Ahaztu gabe noski, garraio publikoaren kalitatea indartu egin behar dela. Maiztasunak hobetu behar direla, ordutegiak hobetu behar dira, flota berritu behar da erregai alternatiboekin, eta esan bezala lau kolektibo hauei doakotasuna eskaini nahiko genieke. Batetik, 12 urtetik beherako ume guztiei. Uste dugu neurri horrekin ere erronka demografikoari mesede egingo litzaiokeela. Bestetik, 12 urtetik gorako gainerako ikaslei ere doakotasuna proposatzen dugu garraio publikoan. Haiek baitute beharra handia garraio publikoa erabiltzeko. Eta bestetik, egoera sozioekonomiko kaskarrean dauden beste bi kolektibo hori ere doakotasuna jarriko genieke. Langabei eta diru errenta bermatzeko errenta kobratzen duten pertsonei, herritarrei. Horrela uste dugu, benetako beharra duten lau kolektibo hoiei, doakotasuna eskainiz, haien eguneroko bizitza hobetuko genukela, esan bezala, ibilgailu pribatuetatik bidaiariak garraio publikoa eramanez. Eta azkenik ere, gainerako herritarrentzat proposatzen duguna da, beherapen garrantzitsu bat, 80%koa, gaur egun dagoena baino handiagoa, bateragarria izango litzatekena, gaur egun daukagun, txartela ezberdinen sistema konplexu horrekin, eta uste dugu, bi neurri hauekin gehi garraio publikoaren kalitatearen hobekuntzarekin, benetan herritarren eguneroko bizitza hobetzeaz gain, larrialdi klimatikoari aurre egiteko hobeto egongo ginatekeela.